behar ditugula medioak, bai materialak eta bai rekurso bai pertsonalak, eta hori, udaletxan, ba, azkenen, ez du erantzuten gaur egungo zerbitzu publiko eta profesional batek behar duna, ez? Ba, mendoz dugu, ogeita lau dauzken jaunek, eta hori, da, Bizkaitik jaso genuen kamio hori, dauzke ogeita bi urte, eta horri esker, ba, mantentzen egia. Eta daukagu beste kamio bat ez dagoela hemen, tailerren daula, hilabete eta piko da lama geldirik, ez ezkago lau piezak konpontzeko. Justo mandau antzabetzen da, bebuseko mikrobus bat, berrelabilita, ez? Suitzaiako, ez du arrenkatzen. Suatzen bali magaz ezer, azkenen gure bogondola esagatik guzaiatzen dira konpontzen, guzaiatzen dira gauzak egiten, eta ezin dugu, ez, askotan arazoiek konpondu, ez?